Bueno, valorazioa pizkat oin sentimentua kola berotan oraindik, ba harro alde batetik. Taldeak egin duen partiduarekin oso harro nago eta pizkat azarratuta ere bai, ez? Uste dut ez dakit zenbat aldiz jokatu dugula 10 jokalariekin, txartel gorri asko eta gehienak ba oso zalantzaskoak, oso zalantzaskoak. Gaurkoa barne ere bai eta bueno, 10ekin jokatu dugu bigarren zati osoa eta partidu ba oso ona, ez? Uste dut taldeak oso ondo jakin izan duela sufritzen eta bueno, oraindik ba hori, ba pozik nago, baina pizkat baita ere, ba pizkat azkenengo partidutan batez ere eta bueno, ez da normala gu bezalako talde batek 10ekin jokatzea inbeste partidutan, ez? Talde bat ba uste dut ligan gaudela gutxien edo azkenengo bietan falta gutxien egiten dituen taldeak, oso denbora gutxi galtzen dugu, gure jokatzeko estiloa ez da hori eta ba partidu asko 10ekin eta bueno, taldeak aurpegi eman duela eta ondo. Partia tarekoan mentzen dut taldeak garaipena luzo konfiantza bazuela eta mendi bai, bai, esan partidu erreza urak ere badana jokatzen zutelako gaurko partiduan eta bueno, aurretik jarri gara, horrek ere asko markatzen du, aurretik jartzeak pixka lasaitasuna emate dizu jokatzeko. Baina bueno, gero segituan txartel gorria etorri da Javirena zelai erdian eta bueno, ba hortik aurrera egia da ez dugula inbeste sufritu, baina bueno, badakizu bat gutxia horrekin eta bueno, bigarren gola egin dugunean, ba hor ja pizkat pakea etorri da, ez? Pena Imanol lesio. Bai, lesio larria. Behar bada denboraldi guztirako eta ba oraintxe bertan lau lateralak ditugu lesionaturik eta bueno, ba aipatzekoa ba, bai, ez dut ezait gustatzen izenik esatea, baina bueno, Anaitz lateral da kapitaina, gero lateral eskerra Sergiok kriston partidu egin du lateral eskubi jokatzen eta bueno, danak gaidia laguntzen tokatzen zaien lekuan, ez? Ba, eskerrik asko. Buah, pasada bat gaur etorri dianak, ba 10ekin geunden eta lagundu digu pila bat eta ba eskertuta, ba familia hor daukagu eta momentu honetan eta txarrenetan beti batera eta eskerrik asko hemendik Eibarreko saletu guztiari eta han geratu direnei eta ona etorri direnei.